Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Ura eta lurraldea oso lotuta egon dira Euskadin, betidanik. Pertsona gehienok ibai baten, antzira baten, iturri baten edo akuifero baten ondoan bizi gara, eta ura atera dezakegu bertatik. Azken belaunaldiok, ondatu edo egin dugu gure arbasoen kokatzea eragin zuten iturri natural horien egoera. Euskal hidronimo asko indar narratibo handiko gure ahozko tradizioko istorioekin lotuta daude. Eta mendez mende, behin eta berriz kontatuta eta finduta bizirik diraute. Gure tradizio eta kultura herrikoiaren altxorra da hidronimia beraz, eta balio simboliko handia du. Euskadin, pertsona eta erakunde asko ari dira ondare hori gure errealitatera eta garaira hurbiltzeko lanean galez dadin. Horiek horrela, gure ekosistemen iraunkortasuna bermatzeko eta euskaldun guztiek ura eskura izan dezaten egiten dugu lan Uraren Euskal Agentzian. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, Euskal Hidronimia. Historiaren etimologiaren eta irudimen dosi handien ondorio dira Euskadiko uren izenak. Euskal Hidronimia, geurea. De domanan las fuentes. Quien ceba y quien bastece de los ríos, las perpetuas corrientes. Non sortzen dira ibaiak, nork elikatzen eta hornitzen ditu ibaietako ura gortezinak. Fray Luis Leongoaren poema horrek uraren isurtze agortezinarekin identifikatzen du giza misterioa, iturriek zeregin erabakigarria baitute horretan. Euria egiten duenean, prezipitazioaren zati nabarmen bat lurrean sartzen da. Zirrikitu onak aurkitzen baditu, pixkanaka beherantz egiten du urak, eta akuifero sakonak elikatzen ditu. Ur horretako asko lurraren goiko geruzetan geratzen da, ordea, eta hainbat lekutan sakabanatu daiteke. Kasurako, zati bat kanpora irteten da, iturri eta iturburu moduan, eta horixe da, hain zuzen, Fray Luis Leongoak planteatutako galderaren erantzuna. Bilboko errekalde auzoak bizitzaren misterio ulertezinari zentzua ematen dion aztarna preziatu bat du. Iturrigorriko iturria. Iturrigorri iturriak eta resta lekutik, Arnotegitik eta San Justotik jaisten diren urek, Elgera ibaia osatzen dute. Ibai horrek lur azpitik zeharkatzen ditu Bilbo osoko erraiak, Euskaldune jauregiaren parean Nerbioi ibaira iritsi arte. 1787ko idazkiek aipatzen dituzte jada, Iturrigorri iturriaren inguruan urez hornitzeko sortzen ziren jende ilara luzeak. Baina 20. mendearen erdialdera arte, Bilbok eztanda demografikoa bizi arte, ez ziren San Antonio parkearen hegal malkartsuak jendez bete, iturriko uraren kalitateak erakarrita. Urak duen kontzentrazio ferrosoaren burdina eta kobrea batez ere, ondoriozko kolore gorriari zor diogu Iturrigorri hidronimoa. Iturriak eta bertako uraren kalitateak hartutako ospe handiaren ondorioz, La Bizkaina S.A. Garagardo, Izotz eta Gasedarien enpresa sortu zen 1912an. Errekalde auzoan egon zen fabrika, Iturrigorri iturritik gertu. Hala ere, ez zen iturri horretatik hornitzen freskagarriak egiteko, Elekorta eta Lejardi erreketako edateko iturburuetatik baizik. Gaseosa haiek laster iritsi ziren Bilboko etxe guztietara, eta parajearen izenarekin Iturrigorri egin ziren ezagun, komertzialki. Botxoko txoko horrek eman zion izena azkenean gaseosari edo limoinadari, eta izen komertzial hori hartu zuen. Iturrigorri limoinada, freskagarririk onena. Iturrigorriko iturrietako ur elektroesterilizatuarekin egina. La Bizkaina Garagardotegiaren produktua. Halaxe zioen gazteleraz garai hartako egunkari eta irratietako iragarkiak. Urte batzuk geroago, 1930ean, mota guztietako gazetariak bereizteko marka gisa islatu zuten Iturrigorri, bai limonada, bai sifoietako zeltzura ere.
2 urte geroago, La Bizkaina izan zen, Espainian garagardo botillak eta gas produktuak ixteko, tapoi koroa ezarri zuen lehen enpresetako bat. Hain izan zen arrakastatsua tapoi berria, ezen tapoi metalikoei iturri deitu baitzieten, eta horren ondorioz, txapa joko ezagun bat sortu zen, haren bidez, Athletic Club Miretziaren balentriak berpiztu zituzten zenbait haur belaunaldik, espaloietan klarionaz margotutako futbol zelaietan. Kulturaren eta uraren arteko lotura, Euskadiko ur bideskak, uretako pertsonaiak, topikoak, ur ondarea, hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren Euskal Agentziaren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus web horriko podcast atalean entzun ditzakezu.